Musika plazan atzo arratzaldean ospatutako ekitaldi polit baten barne, turismo bulegoak 2009ko Euskal Astearen berri eman zuen. Azken urteotan ekitaldi honen barne, omenaldi batzuk ere egiten dira eta hori bera gertatu zen atzokoan. Urtero, aspalditik, Zarautzek hitzordu zita oso berezia dauka euskal kulturarekin. Irailaren batetik 9 ospatzen dugun jaiak dira. Tarte horretan, askotariko ikuskizun eta ekitaldiak izango dira gure artean. Musika, antzerkia, bertsoak, ohiturak, karrozak, kirola, denetik egongo da gure Euskal Aste hontan. Urteroko txapelketa eta jarduerez gain, berritasunak ere izango ditugu. Aurten, antzerki saio aparta izango dugu jaiei hasiera emateko. Irailaren batean izango da. Euskaraz eta mol obrarekin. Gainera, inoiz baino karroza gehiago izango ditugu gure artean Euskal Astean. 4 izango dira. Honek erakusten du, besteak beste, herria bizia dagoela eta zarauztarrok ez gerala geldirik egotekoak. Iaz, martxan jarritako 2 nobedadeak ere mantendu ditugu. Alde batetik, irailaren 5ean, bigarren soinu zaharren txapelketa izango da, eta bestetik irailaren 8ean, Euskal Jai egunaren bezperan, musika plazan dantza saioa egingo da. Dakizuenez, iaz, merezi zuen aurpegia eman genion Euskal Asteari. Garbine Vitoria zarauztarrak diseinatutako logotipo eta estetika txukunarekin. Aurtengo esku programan ere ikus dezakezuen bezalaxe. Baina gaur egun berezia daukagu eta gaur herriko hainbat arlotako elkartetako ordezkariak zaudete hemen gure artean. Eskerrak eman nahi dizkizuet udaletxearen izenean guztiei. Ez bakarrik Euskal Aste honetan parte hartzeagatik, baizik eta zuen lanak urte osoan zehar jarraipena izango duelako. Euskal kultura eta euskera, gure benetako altxorra, sasoiko daude Zarautzen. Zuen ahaleginari esker neurri handi batean. Egunero lanean zaudetelako kultur eragile eta kultur talde asko. Ildo horretan, urtero aipamen berezi bat egiten dugu aurkezpen egun hauetan. Aurtengoan, zorionak ere eman nahi ditut Zarauzko udaletxean eta turismo bulegoaren izenean. Alde batetik, Euskal Herrian euskeraz taldeari. Euskal Astean antolatzen duen bazkari herrikoiak 25 urte betetzen dituelako. Eta beste horren beste betetzen ditu basarri bertso papera euskera zerbitzuak, Zarauzko udaletxeko euskera zerbitzuak antolatutako. Hori dela eta bertsolaritzari aipamen berezia egin nahi izan diogu. Esku programan dagoen irudiarekin. Eta batez ere, Etxebeltz eta Motxianeko taldekideek alor horretan egiten duten lana goraipatu eta eskertu nahi dugu arratsalde honetan. Baserriren arrastoa jarraituz, egunero ahoskotasuna eta bertsolaritza bultzatzeko jo eta su dabiltzan besteak beste Rosa Lertxundi, Pello Osnal, Naikari, Mantxi omenduko ditugu ondoren. Juanjo Gurrea eskultoreak egindako pieza eder eta bereziak jasoko dituzte. Xabier eta Naikarik basarri bertso papereko lehenengo edizioko kantuak eskaini ondoren omenaldiei ekin zitzaion. Lehen da bizi, Etxebeltzekoak izan ziren omenduak. Bertso eskolan
nagusi dira, bertsoa eta umorea, eskertza gixan egin dezute, ospakizun dotorea, neska mutilek ematen diote, etxe beltzi kolorea, iragan ona izan du eta etorkizuna hobea, iragan ona izan du eta etorkizuna hobea. Ondoren, Etxebeltz bertso eskolatik sortutako Motxianeko ordezkariak jaso zituzten oroigarriak. Urtean iritsi zaigu, mila iritzi eta epai. Jarraitzaileak egin ditugu, inor bihurtu da etsai. Izan nahi dugu dakigun hori, egiten segitzeko gai, ta gaur eskerrak eman nahi ditut, arro zoriontsu alai. Ilusiozta gogoz jarraitu, baino ez dugu egin nahi, gaur arte ala egin deguta, aurrerantzean ere bai, aurrerantzean ere bai. Eta amaitzeko Euskal Herrian euskarazeko ordezkariak izan ziren baita ere, omenduak ekitaldi honetan. Esateko hori, eti eskueraz, dala orain, bihar, etxita, beti, danok aldala eskueraz, geure hizkuntza dut. Gabon. Dena prest dago beraz, irailean 1 bederatzira bitartean Euskal Astea gure herrian ospatzeko. Presta zaitezte eta parte hartu.